txiki, zu izan zara? Ni zer? Puskarra bota duena, zu izan zara? Puskarra? Ze puskar? Nik ez dut puskarrik entzun. Entzun? Ez dago entzun beharrik. Azek iratxa! Baina, ze usain dau? Asto txiki izan da, asto txikik bota du. Lasai, denok botatzeitu puskarrak. Egon, lasai. Bai, oso ohikoa da. Bai, jaten dugunaren arabera, linserik eta prozesuaren parte bat da. Beraz, egon, lasai, bai. Aizue, baldakizue, usaimena zuzenean garunera doala. Garunera? Bai, Usaintzen duguna garunera? zuzenean sudurretik sartu eta garunera doa. Bai, garunak memorian dauka gorreta zer den usain hori eta identifikatzen du. Bai, eta usaimena berria baldin bada, gordetzen du eta handik aurrera badaki zer den. Garunarekin usaintzen du gorduan. Ez, sudurretik. Bai, baina esan bezala zuzenean garunera doa. Baina zertan ari zara? Zertan ari naizen, asto txikiren puskarra burutik ateratzen. Asto, txikiren puzkarra burutik ateratzen? Bai ba, ez duzu ba esan usaintzen duguna zuzenean doala garunera. Nik asto txikiren puskarra garunean sartuta daukat. Ne, honek ez du erremediorik, asto txiki.